Kaixo artistak, Euskaraldidea badator. Ez dakizuela zer den Euskaraldia? Ba orduan, norbaitek lagunduko digu. Epa! Sasatu euskaraz, nortzuk dira hauek? Berritz eta porrotz eta marimototz pupu eta lorerekin. Ea ze esango diguten. Duela 2 urte, burutu zen lehen euskaraldian, pupuk eta lorek ederki asko ikasi zuten zein zen haurren papera euskararen aldeko ekimen honetan. Aurtengoan ere, herriz herri, euskaraldiak 15 egun iraungo duen arren, aurretik inguruko heldua sasatu, ekimenean parte hartzeko gonbita egin, eta euskararen aldeko giroa edatzeko gogotsu daude bi lagunak. Aurtengoan ere badator! Oiukatu du ilusiok pupuk eta misterioa sortzeko asmoz, ahoarekin danbor soinuak egiteari ekin dio. Euskaraldia! Bukatu du esaldia lorek irrifarretsu. Aurrekoan bezalatze, aurrok ez dugu txaparik jantziko, baina inguruko helduak sasatuko ditugu txapak. Soinean jantzi eta mingainak euskaraz dantzatu ditzaten. Hori da, sasatzailea bilenak izango gara, baieztatu du lorek. Pupuk eta lorek ze kontatua badutenez, arratsalderako hitzordua jarri dute, birritz, porrotz eta marimototzekin etxeko egongelan. Hiru hauek askaria jaten duten bitartean, arbelean beharrezko azalpenak ematen hasi dira. Antzerki bat izango balitz bezala. Bakoitza bere bandoa eskuetan hartuta, serio. Lorek trompeta soinua imitatu du ahoarekin eta ondoren, pupu, irakurtzen hasi da. Bla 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 bla. Arratsaldeon guztioi, euskaraldia iristear dagoenez, aurrekoan bezala girotze lanekin hastea dagokigu. Pupu animatu da jarraitzera. Gogoratu euskararen erabilera handitzea helburu duen ekimen honetan, 2 figura nagusi daudela aukeran. Ahobizien marrazkia seinalatu eta honakoa gehitu du lorek. Batetik, ahobizi izan zaitezkete, ulertzen duten guztiei euskarak hitz eginez. Bestetik, belarri prest aukera ere badago, segitu dio pupuk. Honek berari euskaraz egiteko eskatuko die euskaraz dakiten guztiei. Askaria bukatu eta lagunen azalpenak ulertuta, txapak soinean jatzeko ordua iritsi zaie birritz, porrotz eta marimototzi. Egongelatik alde egin aurretik, ordea, aurtengo euskaraldiko berrikuntza izango den figura aurkeztu behar dute pupuk eta lorek. Besaulkitik altza aurretik, aurtengo berrikuntza azalduko dizuegu, hasi da pupu. Ariguneak! Erantzun du lore. Ariguneak, zer dira, amonaren josteko makina bezala ariz betetako lekuak ala? Galdetu du perritzek nahaztu samar. Izan zitezkeen, baina ez, ariguneak euskaraz lasai aritzeko guneak dira. Elkarteak, lantegiak, dendak, ikastetxeak. Gure eskola ere arigunea izango da orduan, ezta? Ondorioztatu du porrotzek. Gure lagunek euskaraldiari buruzko behar adina informazio jaso dute, eta informazio hori zabaltzeko asmoz, kalera irtetea pentsatu dute. Hormetan kartelak itsatsi eta jendeari esku horriak banatzea da haien asmoa. Pupuk eta lorek altxorraren bila jolasa egokitu eta jolas berri bat asmatu dute, guztia divertigarriago bihurtu nahian. Jolas bat proposatzen nahi dizuegu, ahobizi eta belarri prest bila deituko da. Jolasteko prest? Sasatu ditu lorek. Noski, herriko plazara joan gaitezke, bertan jende mordoa egongo da, seguru, aurreratu da porrotz. Xabierren ileapaindegitik ere pasa gaitezke, jarraitzu du birritzek.
Eta Aliren gozoki dendara eta Carmeneren fruta dendara joango gara gero, Marimototxek. Eta beno, ona, kontatu dugu, pirritz, porrotz, marimototz, pupu eta loren historia. Baina gogoratu nor den nor, behitu nor den aho bizi, nor den belarri prest, nortzuk banatuko dituzte hauek. Eta behitu, abesti bat ere, abestuko dugu. Abestia deituko da ezazu hitz bat. Behitu letra zein polita den. Euskaldunaren kupo hori dut betea, esanekoa izan eta bakea, aski alda maite dut ozen esatea. Euskaraz bada zerbait hitzekoa izatea. Ezazu hitz bat da sendotuko naiz, hitz bakar batek zua pizten du maiz. Martxan ipinea eta belarri, ari entzunari. Zuetzerako eta zukalerako, jolaserako eta lanerako. Martxan ipinea eta belarri, ari entzunari. Zakarra dugu manzana, eta ikatza da karbon. Txarbon dugu ikatza, eta zagarra pom. Mende erdi bat joan da eta hor konpon. Beti toki berean, ezin gintezke egon. Errepikatzea hauze, ordezko guraso bi, gaztelera frantzez, nire bakita, nire borondatez. Bano aspaldiko ezioa betez, agura itatama ondo bizibitez. Euskaraldia, erronka hau jo, eskorde kolkoan, garaipen txiki asko eta jokoan. Mortzan ipineo, tabelarri ari entzunari eta errepikatzen da. Beno, zen moduz gustatu zaizu ipuina eta bestia? Ea ba, Euskaraldiarekin gutxi barru hasiko gara. Beste bat arte.